Ez dut inoz ezagutzen, igual norbait hau itzaten... No, ez dakit, oin ikusiko gu, baina ez dakit. Bueno, goaz pizkatau begiratzen. A ver, ez dakit, benetan... Kaixo, neskak, hemen nago. Nire minuto falta zaizkito lan rutina maitzeko gainoa, bale? Bale, lasai, lehenengo amaitu. Jesus. Baina bere pisoak az... Bai, ez que igual argaltzeko Deseroso sentitu, bai. Nik ez nuen... Beno, banago hemen, neskak. Kaixo, aidanaz. Jasone. Kaixo, Irune. Zer moduz, ez arete animatzen kirol pizka bat egitera? Erropa hauekin eta zapatekin, ez. Ez nuen imaginatzen zu... Zergatik, ba? A ver, ez que zure itxuragatik... Zeba, nire itxura zeu, lodia nagolako? A ver, lodia... Ni ustez nahi dugu esan, ez teko zulako gorputz normatiboa olan kirola egiten dunakin asoziatzen dugu. Bueno, baina lodia izatea ez da, itxusea izan behar, adjetibo bat da, ni lodia naiz, baina kirola egiten dut. Arraroa egiten ala. Niri bai, arraroa bai. Bueno, baina kirola egiteko berdin du ze gorputza daukasun, ez? Bai, ikusi zaitu gorko makinan. Azkenean eskubidea berdina daukagu. Nire gimnasionez? Ez dut inoiz pertsona loi bat ikusi. Nun bizitzea, oza. Etxe barren, oza. Ez que ni ez dut ezagutzen pertsona lodiak, ez dituz ezagutzen. Oza, da normala ikustea jende lodia, eta lodia ez dena. Igual kirola iteo, bueno, argaltzeko eta ondo sentitzeko, baita, ez da. Bai, baina... Oza, ez imaginau hor zoaz, eta lehenengo impactua izan pertsona argal bat, igual bai. Eta pertsona argal bat argal esateatik ez du esan nahi ondo daula, Pentsatuta, porque gimnasio ez da bakarrikan zu fuerte jartzeko, eta no sé, porque gimnasioa da azkenean zu zure gorputza zaintzeko. Bai, hori, bai, noski. Nik, bitxu, segurunez ezagutzen jutela pertsona lodillak, eta zu baino autoestima eta seguridade gehiago dakaela seguru pertsona horiek, eta benetako pertsonak diala. Claro. Nik usteet pertsona lodioi aizaztela como sentiarazten zatozera del mismísimo infierno. Nire iritziz, bai, zenik asko gizendu izan dudanean izin da ez zaintzagatik, hau da. Gaizki jan eta kirolik ezin, baina kasuak eta kasuak dauz. Ez. Osa, bera, azkenien pertsona argal bat izan gure bazu, azkenien gimnasia jungo zea, dieta batzuk hartuko dituzuz. Nahi baduzu, argalde egon alzea. Ze gustatzen zaizue nire itxura, nire tipi, edo? Bai, arropa oso polita da, benetan. Ai, ene. Bai, niri gustatu egiten zen, baina ez nuen imaginatzen erropa hau erabiliko zenukela. Zergatik, ba? Nik ez nukelako jantziko, ez dakit, ni... Enagoituta, bai. Ni zure gorputza esan da, ez nuen hori jarriko. Zergatik nire gorputza? Igual zerbait handiagoa, ez. Ni bai lotu egiten nun, balodi egotea sedentarioa izateakin edo zeoz... Edo asko jatea. Bueno, bali hori ez du zertan horrela izan behar. Azkenean, adibidez niri, txikitatik beti izan diate medikuan, zuk ez zara aktiboa, zuk mugitu behar zara gehiagi, ez dakitzer, mugimendu egin behar duzu, kirola protekatu, baina ni beti danik egin dut kirola. Bitu, nire, utzi zeiten. Osa, tipa bat argala daolako ezin du jantzi... Bai, baina ni arropena esan dut, zezken ni be gimnasia juten hasenean noa txandal handia hasta holan, Osa, ni holan jutea gimnasiara iruditzen zaiz super inkomodo. Baina, super inkomodo. Ni hola juten naiz. Da oso komodo duten naiz, eta azkenian pertsona hori ere komodo dijualako dago. Baina, ni niretzat hitz egiten dut. Ez bakarrik, ez bere gorputzatik. Ni, ezken jendi ezagutzetelako da, nahi kriston mina aizait ematen ikusteten hau. Jasone, zuk etzen nuen birritan pentsatu aideari esaten zen izkionak? Ez que ba, ez daka filtrori. Baina, ber, ni pentsatzen dudana, ez daka filtrorik. Azkenean, ni hori pentsatzen dut, nire gorputzan frogatu indudalako. Ni txikitan pertsona superlodia izan nintzen, ni 80 kilo pesatzen dituen. Filtruak ez da Instagramen bakari jartzeko. Azkenean filtruak ja pertsonak eukin berditu. Edukazioa, ez pentsatzen da izan itiku. Baina, zauz aurpegia emateko, ez filtroak eta edukazioa eukiteko. Ez gaude inor epaitzen eta ez sentitu epaituta, Ez gaude horretarako. Zuk imaginatzen baduzu, pertsona lodi bat, ze imaginatzen duzu sofa batean bizi dela. Homer Simpson. Homer Simpson. Beti dariak edo donutzat jaten, ez dakitzer, eta etxan da. Baina hori ez da, behintzat nire bizipena ez da izan holan.
Nire iritziz bai, azkenean diabetesa eta arazo kalte gehiago eukin dezakete, ordunik bai etzezango nuke. Normalian ni uste bai ez. Azkenean gaixotasun bat da. Gaixotasun bat? Uste baietz. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina badago oso famatua den marka bat batidoak edaten dituzu, proteinazkoak eta delakoak. Hasi nintzen hori frogatzen eta pilo argaldu nintzen, batean ez dakit, agian 20 kilo gutxiago edo. Eta guztia, zer guapasau, zer ondo ez dakit zer. Joan nintzen mediku batera eta esan ziren gibelan problema bat, arazo bat neukala, oso larria, eta edo mozten nuen elikadura hori eta amaitzen nuen batidoak edaten, edo bestela txarto amaituko nuen. Ez, egia da batzuk baietz, baina pila bat faktore dauz, adibidez, hipotiroidismoa eta barordun janarian mitoa. Ez bakarrik asko jatea gaitik, ez, igual bizitza habitu txarrak dituztelako. Niri gertatzen zait adibidez, ez ezaguna den norbaitekin jaten dudanean, ez nago eroso. Beldurra daukatian besteok zer pentsatuko duten edo, ja ikasita daukadan, eta ez dakit, lotxarekin jaten dut, ez dut nahi dudan guztia jaten, askotan gertatzen zait hori. Argalaren plantak egiten dituzu, ulertzen duzu holan. Utziko dut pizka bat holan, haiek pentsatzeko guztia ez duala jaten. Ze fuerte hori, Zan duen azkenengoa, gutxiado jango? Eta lotza sentitzen du jatean. Bitu, adibidez, baita hor, gizartia dakaun arazo handi bada, pertsona batei, ze argaltzauden. Eta da, batzutan da, piropo bat bezala, eta pertsona hori agian, bai? Pixu asko galdu dezu, argaltzaude, baina zoriontsu zaude, ondo zaude. Hortzai. Jasone, Irune, zuek ere, Aidarekin ez ustekoa eraman zenuten. Erronka bat jarri zizuen aurretik, arropa erostearen erronka, eta uste dut etzala bat ere erraza izan. Arropa denda ezagun baten taiarik handiena hartu den dugu. Orduan, betu. Top hau eta larruzko gona honekin. Larruzko gona honek ez dakit, Oin kontau. Osea, ze fuerte hau izatea taiarik handiena. Bai. Beti gertatzen da. Bueno, banago, ja jantzina. A ver... Bai. Baina beitu ona, ez que onaino, ja gehiago ezin dut. Osea, ez que ezin dut. Utzi. No, kenduko dut, porque vamos. Kendo esazu, utzi. Beti gertatzen da gauza berdina, denda handietara joten ginenean, beti tai handienak Aidarentzat ez ziren sartzen. Osea, nik, ez que gainera, ez da, me queda un poco justo, ez que da, no me entra. Bueno, badago, Zer iruditzen zaizu, Itxusia. Kamisetan nire amonaren etzeko kortinak dira, osea, barkatu. Eskertzen dizuet asko zuek egindako esfortzua, baina egia esan da nik, oaintxe bakarrik interneten biden erosten dut. Ze bestela, ezinezkoa egiten zait. Bai, eta pilo bat, ezkeri oso humore arraroa duta. Ezke oso meltzurra naz, benetan. Eta jendeak kalean behiratzen zaitu edo... Komentarioak, bai. Ikusi osuelen eramaten nuen txamarra morea? Bai. Eta esan zuten, beitu, no seke, mira, una uva gigante. Alakoak esan zituz. Eta zupa akizu ze kontatu nizun. Hori egia da. Alakoak beti esaten didate. Baina nire zaitu arregurea sartzen, ez dakit. Hombre, tristea da eta gogorra. Azkenean gogorra da. Zergatik esan behar dira zu hori. Orain parre horiek ikuste dituzu eta txarto sentitzen zara? Bai. Hombre, baina... Txarto interpretau aldelako. Osea, ni ez naiz, osea, ez nintzen barreiten komentarioaz, bakarrik egoeragaz. Osea, berak, hain natural esatea, hain... Ez que, ez zen komentarioa bestela esateko forma. Baina ustez bai, zen nire adibidez komentariak ez idan grasirik egin. Jasone, Aidak ez zituen txarto hartu zure parreak, eta laguntza eskatu zizuen, sare sozialetarako argazkiak ateatzerako orduan. Bai. Hona etorri gara, argazki batzuk egiteko nire Instagramerako. Baina, zuzer za, influencer edo... Bueno, a ver, influencer ez, baina pasaban urtean, edertasun txapelketan batean partu hartu nuen, eta Miss Kurbis Internacional Bizkaia 2022 naiz. Ni ez nekien alako, zuen pisuko jendeak,
edertasun Ba, ni txapelketan modeloa beti lotzen dut argal dauzena, kaltuak eta hola. Bueno, baina azkenean modeloa izatea ez da taia bat bakarrik, ez? Bebai, lodiek arropa jantzten dugu eta modeloak behar ditugu. Noski. Osa, zuk imaginatzen zenten edertasun txapelketa baten... Azkenean ez da zure kulpa ez dare hori pentsatzea. Azkenean guri txikitatik ezarri dizkigute pauta batzuk, ez dianak aproposak. Baina gu modelo, osea, zein zartzea modelo hoien erropetan. Zoen zintzera zaren ikusita, ze uste duzu, ni edo alako pertsona bat sexy izan alda? Ez. Ez que, ez dut inoiz beha ikusi, baina, igual, harritzen naz, ez, baina... Ez duzue inoiz neska bat adibidez nire gorputzekoa, ez dakit, bikini bat jarrita ikusi? Ez que, desatzein egiten zait, baina situazio, osea, dalonora, begiratzen bauzu, igual txarto sentitzen da persona hori, eta ez deust nola sentsazio honen moten. Ze agian zuek pentsatzen duzue beti pertsona lodi bat txarto sentitzen dela bere gorputzarekin. Baina hori ez da egia izan behar. Baina eske ez dut imaginatu, ohe baten gizon potolo batekin, eske... Aitortu behar dut, a priori ezetz, baina gero gustatu egiten baldin ba ezait, bai. Ni potola naiz, eta ni inoiz ez ditut arazorik izan ligatzeko adibidez. Osea, agian da, ze justu naiz oso irekia eta holan, agian hori bebai lagungarria izan alda. Baina agia izan da nik ez dut alakorik jasan. Igual nirekin musukatzen ziren eta hola, baina gero ez zuten nahi bere lagunak jakitea. Ez que hemen dazkagu konzeptu batzuk oso gaizki barnatuta. Zuek hau ikustean ze pentsatzen duzue. Niri gorputz... Niri reala iruditzen zait, ez dauela erabiliz Photoshop ez ezebez. Bai, erreala, baina hemen, ez que ni, ezin dut. Zude zer oso sentituko zinateke hori gotzen? Bai, asko. Nik hori ez nuen nire sare sozialetara egongo. Baina nik nire sare sozialak asko, oso txukun mantetzen ditu dalako. Luzitu intzea. Txukun. Esan nahizu, ordu Michelin bat atatze bazaizu kamisetan. Ez dut igotzen. No, hola segungo bat, zure bizia. Bueno, ya azkena, baina bueno, Aida, baina zuk sare sozialetan horrelako argazkiak ta igotzean, zelako mezuak egutzen dituzu? Heiterrak eukin dituzu, ez? Pizka bat. Ba, a ber. Ia, ba. Ba, beldurnaz, benetan, ez que jendea oso... Momentuz... Zamaltzorra. A ber, hau adibidez... Que estás gordo y es insano. Sí, insano. Y dais asco. Apología a la obesidad. Basta de normalizar una enfermedad. Enferma. Que estás enferma. Ojalá infartes un día de estos. Glotona. Que comes más que hablas. Balakoak beti, ailegatzen zaizkit. Zu ez da izelan esaten desun irribarre batekin. A ber, eske egia esan da, sare sozialena ikusi ostean, barkamena eskatu behar dizut, oso... nire pentsamendu oso markauta naukan ta keba. Nire burutaz, lotzatzen naiz momentu enten. Edo zein momentutan, zeo zer gaizki... Bea, sentatu behar zaizu edo, Jasone, Aida ezagututa gero, ze aurreritzi puskatzea lortu duzu? Bai, pizkat moztu egiten zarela, gero pentsatzeakoan. Berdin du nahi duena jantzi aldu, bera ondo sentitzen da. Ni pixka damututa sentitu nintzen. Ni bai egiten dodala lotu pertsona bat lodi egotia ez zaintzeakin. Ta Aida ikusi nun jaten dula danetari, aktiba dela. Ta hori nik a priori ez nun pentsatzen. Osea, asko ikasi denun.